Kaixo, eguerdion, ni Goizargi naiz, hemen Pagotxa Loradendako, egile, sortzaile, langile. Jende guztia, tristetan goiber, aurpegi gorpuztari. Ni Atarrabiara oain dela 21 urte etorri nintzen, ona eskondu nintzen, nire alabak hemen hasi dira, eta, hementxe gaude, gustora. Eta orodoan ikusi nuen, kinu bazua itzan, zuaiz bertara joaten hasi nintzen. Hau Pagotxa Loradenda bada, orduan, lore freskoa daukazu, lore sortaketa egiteko, edo zentroak egiteko, egoera ezberdinetarako, landareak ere badaitugu, lore artifizialakin ere lana egiten dugu, gauza dekoratiboak eta egiteko, eta gero bestetik, ikastaroak ere antolatzen ditugu, bai Pagotxa bertan eta baita ikastetxeetan edo, sortatzen den lekuetan, ez? Negu belzko zeura igaro zen, dutu ziren izotzak. Pagotxa iriki ginen, orain dela 4 urte, baina egia da lorekiko maitasuna, kuriositatea, interesa, aspaldiko gauza bat dudala, ez? Hau ireki aurretik garbi neukan zer eskaini nahi nuen, etzela salmenta hutsa, gauza artetsua izan behar zuela, zerbait eskuz egina. Basua itzan, kirinu basua itzan. Edozein etortzen dela, edozein hizkuntzatan, baina euskeraz egin eskero benetan bihotzez eskertzen da. Euskerarekiko harremana beti izan dut zuzena, eta Pagotxa sortu zanetik hori oso garbi izan den aukera bat da, ez? Hau da, euskeraz hitz egiteko elkargune bat ere izatea.